Bueno, suposatu dezagun, egin duzuen zirkuitua, proiektuko zirkuitua, saldu behar duzuela gela horrekin. Presio eta temperatura gela horrekoa, beste enpresa batek egiten duela, eta egin behar duzuela zure zirkuitua beraiekin batera. Osa, zirkuitu hori produktu bezala. Orduan, adibidez, laborategian aritu garen erabiliko bagenu laborategian daukagun Ariston plaka hori, badakizue, hemengo bosnak azulotxo eta bertan montatu gure zirkuitoa aukera bat izango zen. Aukera hau, honen ezaugarriak oso flexible izan behar da. Hemen guk egiten ditugu eskuz nahi ditugunak, malgua, positiboa. Bertan ere gauzak motatzen ditugunean neurtzeko dozein puntu bertan daukagu. Beraz, eskuragarria ere bai, ondo. Eskuragarri gauzak. Eskuragarri, ok. Baina hori izan berdira gauza positibo bakarrak, zeren kableak horri izatea, elektronikoki izan behar da, segurua, ez da izan behar bat ere segurua, osake, segurua segurua, ikusi duzu, Ariston plaka horri izatea kabletxo horiek atera daitezke, askotan montatzen dugu modu batera, ez dute funtzionatzen, berriz sakatzen badegu ondoen hasten da funtzionatzen, hau da, ez fidagarria, ez sendoa. Ez fidagarria, ez sendoa, aukera hau. Edozein momentuan kabletxo bat ateratzen bada, zirkuito horrek ez du funtzionatu behar. Gela asko saltzen badu gure enpresa horrek, hemen zirkuito pila bat izan behar dugu egitea, eta hori masa egiteko aukera ez da hona izan behar, zeren eskuz egiten ditugu, beraz ez masa fabrikazioa, hogei gela saldu ditugu, hogei zirkuito genbarko ditugu, banan, hogeiak egin dituzke, zer gehiago. Horregatik ere, eskuz egiten dugulako ordu pila bat sartzen baldin ditugu, garestiak izan behar dira, ez, merkeak ere ez, eta azkenikoa, gure zirkuitotxoa, komplexua, bai eta ez, komplexuagoa izango, zirkuito horrendik zailago izango zen, hemen kable txopila batekin bete beharko genituzkela, orduan, zirkuito komplexuak egiteko ere, aukera txarra. Ez zirkuito komplexuak edo komplexuak baldin badira, gure diseinuak, orduan, laborategian aritzeko, gauzak ikasteko eta prototipoak egiteko, bai, besterik ez. Besterik ez. Zer eskatzen zaie, zirkuito, gauza guzti hauek. Zer eskatzen da diseinu edo produktu elektroniko bati, zer eskatzen da? Hortxe, gardenketan dituzu zerrendak edo ChatGPT-ri galdetzen badiozu hemen baino hobeto daukazu, baina, bueno, segurtasuna. Segurtasuna. Bale, gure zirkuitotxoa potentzia bajukoa da, baina potentzia gehiagoekin, tensio da intensitate gehiagoekin aritzen bagea, babestuta egon beharko da. Fidagarritasuna, sendotasuna, eta neurtzen ari garena ondo dagoela, fidagarritasuna. Sendoa, mugitzen badegu edo erortzen bada, edo segitzala funtzionatzen. Kabletxo horiek askatuta ez egotea, masa produzioa, merkea izatea, hemen daukitugunak, masa produzioa garrantzitsua da, edozein momentuan, azten dira gauzak eskatzen, masa produkzioa, eta preste egon beharko geha, venga, egun zirkuito behar ditugu. Merkea, ahalik eta merkeena, klaro, merkea, noski, produktu guztia bezala, eta elektronikan ahalik gehiago. Eta, zirkuito komplexuak egiteko aukera eman beharko dugu. Komplexuak egiteko aukera. Eta, bueno, kasu honetan hauek ez dira betetzen, gehienak ez dira betetzen. Orduan, Ariston plaka moduko gauza hori ez. Aukera, eta egiten dena, milaka zirkuito nahi baditugu saldu, milioika beharko bagenitu, ez da ere ona izango, milioika beharko bagenitu, orduan zirkuitu guztia integratu beharko genuke, hori bai. Baliabideak garestiak dira, baina behin izan da merkeagoak, baina hori suposatu dezagun beste
beste egoera izan behar dela. Milaka, orduen egin behar duguna da, zirkuito hori plaka batean. Jarri, printed circuit board egin behar dugu, edo erabiltzen da. Printed circuit board bat egin behar dugu, PCB, eta gaur praktika hori egin behar dugu urrez guztia jarraituz, egiteko, eta tarea bezala jarri dugun mehularien, eta torri direnak bialiko diet mezu bat, egin dezatela, utziko dut tarea direkita. Printed circuit board. Board zer da? Ideia zein da? Ba, soporte bat izatea, euskarri bat izatea gure zirkiturako, eta hortarako erabili behar dugu, fibra de vidrio. Beira zuntzezko material bat, eta epoxi bat ere isolatzeko gauzak, hemen, euskarri bat, soporte bat, normalean beira zuntzekoa, fibra de vidrio, beira zuntzezkoa, eta isolatzailea edo behar badegu babestea edo epoxi ere erabiltzen da, material bezala hauexek izan behar dira, epoxi. Bertan, definitu behar ditugu, gure osagai elektronikoak behar dituzten puntuak egoteko, demagun hemen operazional bat jarri dezakegula, demagun hemen transistore baten 3 muturrak, demagun hemen erresistentzia bat, hemen bestat, LED diodoaren muturrak hortxe, osagaiak egon behar diren puntuak izan behar ditugu, eta beraien arteko konexioak bertan hemen kobrezko pistakin. Demagun hemen elikadura daukagula ere bai, UVCC, hemen ontsa elikatuta, hemen lurra, elikadura ere bai, ez dakite, sarreran beren baten non baiten, irtera hau transistorera onutza, hau onutza, irtera hau LED resistentzia batera, onutza serien, gero hau LEDera, eta LED hortatik lurrean non baiten, ez dakit. Eta zirkuita, pues horrela xego behar da, horrela xeko pistak izan behar ditugu, kobrezkoak zirkuitoa bertan izan da. Eta hau, nahiko sendoa denez, bertan izan behar dugu zirkuitoa, kobre pistak, bigarren, hau izango zen lehendabiziko materiala, bigarren ideia da, kobrezko pistak, zirkuitoa edo konexioak izateko, bai pistak, bai puntuak osagaiak jartzeko, men osagaiak ez daude, bordo honetan zirkuitoak izan behar ditugu, gero jarri behar ditugu osagaiak. Eta azkenik, segurtasuna eta fidagarritasun hori mantentzeko, hemen barniz bat, isolatzaile bat jarri behar diogu, pista horiek ikutzerakoan edo ez ailegatzeko horretza, orduen 3 berniz isolatzailea, nola dukazu izena, laka edo berniza, bai. Laka edo berniza, euskeraz. Denakiet, jarri behar diogu babesteko. Hau da PCB bat, printed circuit board bat. Bueno, bertan ere osagaiak izango ziren, Eta hau da egiten dena. Zirkuito bat saltzerakoan edo. Bale, pistak egiteko moduak, urrengo urratsa, badaukagu gure beira zuntzezko euskarri hori. Pistak egiteko moduak. Gero alde berena kobrea, baina badaude beste batzuk ere bai. Orduen modu bat izan behar da hor gainean inprimatzea. Gure pistak inprimatu. Lehen da biziko aukera, pista guzti horiek, bertan marraztu, inprimatu, sartu, pistak inprimatu. Aukera bat izan behar da, inprimatzerakoan erabiltzen ditugun teknika antzekoak, gure beira gainean, hemen jartzen baldin badegu maskaratxo bat, marrazkitxo bat, gure pistekin, izan dezakegu estalita, hemen hau agri, hau estalita, hau orgaxe, demagun hor maskara bat jartzen dugula, maskara bat, eta gero horren gainean, nola daukazen marrazkia, horren gainetik pasatzen baldin badegu, eroale den material bat, demagun hau da la materiala, eta sistema mekaniko batekin, pasatzen badegu horrelaxe, material hori geratu ez zegoen hemen barruan, pasatzen badegu,
gainetik ez da egongo, material hori geratuko da, eta gero lehortuko da, edo beroarekin edo lehortu dezakegu, gogortu daiteke, eta pistak horrelaxe egin ditzakegu. Honi esaten zaio, screen printing metodoa. Screen printing. Bigarren ideia, inprimatzerakoan ere bai, inprimatu dezakegu gauza bakoitzakuk, boligrafo bat izango baditu ezela, baina hemen gure beira, eta joan gaitezke hemen, ez dakit, boligrafo edo moduko lasiko gauza automatiko batekin, hemen jartzen behar dugun materiala eroalea, pista guztiek jarraituz. Gauza ezberdin hau azkarrago izan daiteke, hau motelagoa izan behar da, biek ere oso gutxi erabiltzen dira. Eta honi, inkjet metoda esaten zara. Inkjet. Osa, gure imprimatzerakoan ere antzeko teknologiak izan ditugu, inkjet. Bi hauek ez dira erabiltzen. Hortxe daude. Metodo zabalena edo bai, edatuena, plano, erale bat eta kendu. Bigarren aukera izan behar da. Hau da, pistak inprimatu beharrean, egiten dena da. Egiten dena da. Beiran. Board horretan, beiran hor. Beira, zuntzeko beira. Beira, zuntza hemen. Egiten dena da. Hemen eroalea jarri, kobrea. Kobrea. Dena bete. Eta gero, pistak ez dauden tokitan kendu. Honi esaten zaio. Kobrea, bota eta kendu. Plano eroalea, gehi, kendu. Plano eroale bat. Plano eroale bat. Bota. Eta gero, behar ez ditugun lekutatik, kendu. Hoxe egiten da. Modu bat izan daiteke hor, kobrea bota. Eta gero, fresadora batekin. Mekanikoki, fresadora batekin. Modu mekaniko batean. Mekanikoki. Pues kendu. Kendu dezakegu hemen, tak, hau kendu, tras fuera, hemendik ere bai, hau fuera, mekanikoki, eta utzi bakarrik pistak behar ditugun kobrea bertan. Pentsatu dezakezue, hemen pila bat kendu beharko dugula. Osa, pista horiek hori izateko, kobre guztia bete behar dugu, kendu behar dugula dena, bueno, hau nahiko motela eta bere ez da asko erabiltzen. Erabiltzen dena da, bigarren aukera hemen, fotolitografia metodoa. Grafia, hau bai. Hau da, erabiltzen dira. Hau ikasi historikoki erakutsi beharko dira. Ni, ikaslean nintzanean akoratzen naiz fresadura bat zegoela hor laborategian. Eta horrein ikuste dute badagola. Orduan esan bezala fresadura. Mekanikoki denbora asko behar denez hau garestia, hotela, eta garestia. Hau, simplea, behar dira baliabideak, baina eta merkeagoa. Emaitza totala merkeagoa izan behar dela. Orduan, bai, fotolitografia. Hau izan behar dela galdera bat egin dezakegula, teorikoki. PC bat egiteko. Eta urratxoiek ikusi ditzagun. Nahiko errazak eta simpleak, baina, dena jarriko ditut hemen. Orduan aukera guzti horiek ditugu. Fotolitografia. Fotografia. Lehen da biziko ideia. Bai, jarri behar dugu kobrea, beira zuntz material horren gainean. Hementxe, beira fibra optika, fibra de vidrio enten. Eta jarri behar dugu kobrea hemen. Kobrea, azalera guztian. Eta orain, hor bertan marrazteko gure pistak gainetik beste material bat jarri behar diogula. Bertan lehen da bizi marrazteko pistak eta gero kimikoki kentzeko. Eta beste materiatxoa jarri behar dugu hemen. Dela, ez da izena den, dela polimero fotosentikorra bat. Polimero fotosentikorra bat.
polimero bat, isolatzaile bat, baina bertan marrazteko argiarekin pistak fotosentikorra, fotosensible. Ustakit ustut horrela esaten da, fotosensible. Bigarren urratsan, hemen, material hontari, honi, gure boart hontan, behira, zuntzekoa, kobrea. Eta, kobrea horretxe jarriko dut, polimero hemen, honi jarri behar diogu gainean, maskara bat gure pisten marrazkiekin. Maskaratxo bat, edozein materialekin, maskaratxo bat, tamaina horrekin, adibidez, gainean bertan, pixka goraxo daukazue. Ez duela uzten pasatzen argia hemen, adibidez, hemen bai, hemen ez. Hora, gure pisten marrazkiekin. Maskaratxoa, gure pisten marrazkiekin, beste material erraz batean. Eta honi argia. Normalean, hau maskara. Eta horrein, argitu behar diogu. Normalean, ezagit material honen arabera. Bole, egin behar dugun gauza bakarra da, maskara honen marrazkia hemen izan behar dugu. Zeren material hau argiari da sensiblea eta joan behar zaigu hemen zati hauetan joan behar zaigu. Eta igual beste prozesu batekin, behin argia eman da, beste material batzukin nastuta edo, joan daiteke justo ataloietan. Beraz, hirugarren urratsan izan behar dugu gure marrazkia goiko kapa horretan. Venga. Behira zuntzezko gure boart, kobrea, oraindik azalera guztian, eta hau oraintxe horrelaxe. Polimeroa dauka gure forma. Hementxe, maskara horren eta prozesu horri esker, bat, bi, eta adibidez. Hau da, polimeroa ja gure formarekin. Hortxe izan behar dugu. Joan delako hemengo polimeroa desagertu delako. Argiarekin da sensiblea, honi zaio ailegatu argia, honi bai, ordene desagertu dita argiarekin. Eta orain, atake kimiko. Eraso kimikoa, urraz garrantzitsuena, oraintxe bai marraztu behar degula. Pistak, maskararen pistak pasatu direla nutza, eta hemendik orain kobrera, atake kimiko batekin. Eraso kimikoarekin, atake kimikoa, mendiko inetik, boart. Gure behira zuntza. Kobrea hemen, baina orain, kobrea egon behar da, goiko honen formarekin, zeren atake kimiko horrekin, hau izan behar dugu. Zergatik, zeren gainetik, atake kimiko bat egin dio. Eraso kimiko bat, eta babestuta dagoen kobreak, ez du jasan behar hori, eta beste horiek bai. Eta kimikoki joan behar zaigu hau desagertu behar zaigu, kobrea hau desagertu behar zaigu, eta geratu behar zaigu gure pisten marrazkia. Azkenik, polimeroak kentzen dugu, nazten dugu kimikoki beste produktu batekin polimeroak kentzeko, eta geratu behar zaigu, ja, gure polimeroak kendu, eta geratu behar zaigu, nahi genuena. Gure behira zuntzezko board edo euskarria, gure kobrearekin, pistaren marrazkiarekin. Hortxe, kobrea, gure pistekin, geratu zaigu. Eta ja azkenik, daukazue, hau babesteko jarri behar dugu berniz bat, eta babestu behar dugu zirkuitua. Azkeneko urratsan, babestu, bernizatu, eta orduen izan behar dugu bera, gure pistekin, eta dena babestuta berniz batekin. Edo laka batekin. Hemen kobrea eta hemen horretxe. Azkenek urratxeko isi izan zen. Horrela egiten dira gauzak. Maskara hauekin. Hemen gauza da, gure diseinuaren maskara hori izatea.
eta baliabide guzti hauek izatea. Behar dugu alineatzea hau maskara horrekin, argi hori izatea, kimikoki polimero hori kentzea, gero atake kimikoa kobrea kentzeko, gero polimeroa berriz ere kendu, osak hemen eta hemen igual prozesu berdina izan daiteke, eta bernitza jarri. Hau da fotolitografia erabiltzen baldin badugu, PCB bat egiteko. Jarretu ezagun gauza gehiagorekin. A ber, gure zirkuitoa, nahiko, zenbat operazioa zeuden, nahiko zeuden. Eta hori egiten badugu Ariston plaka batean, hor kable pila beharko genituzke. Zen praktikako, histeresia edo irabazpen egin zenutenean, nahiko zeuden. Pues baldin badaude ez dakizen bat, 12 bat edo, Eta hemen gabiltza, pista horien marrazten, bidimensioko plano berdinean. Ez dakit, emagun hau ailegatu berko dela onutza, eta beste hau onutza. Orduen, bulta guzti hau emaberko genuke, hau da, problemak izan ditzakegu bidimensio plano bat baldin badaukagu bakarrik. Orduen, zirkuito komplexuak baldin baditugu, ideia honekin, pistak egiteko plano bat baino gehiago erabili ditzakegu, baina ideia berdinarekin. A ber, zirkuito komplexuak, edo geruza askoko kapa, gehiagoko PCB de múltiples capas, geruza askoko, edo kapa askoko geruza edo kapa asko dituen PCB. Ideia zein da? Hauxe, izan plaka bat, behirazkoa, bere zirkuitutxoarekin, ia ze zirkuitu bai. Demagun hemen txegokagula kobrezko zerbait, bere jarraitzen duela ez dakitze bidea, hemen beste bat, duala zuzen, hemen beste bat bertan konektatzen dela. Posible izan behar da, horrelaxeko kapa ezberdinak izatea. Geruza, edo kapa askoko PCB-ak egin ditzakegu. Oinarrizko ideia berdina izango zen, baina teknologikoki posible izan behar da, bata bestearen gainean, gehiago izatea. Zirkuito konplexuak egiteko, edo eta baldin baditugu kableak gurutzatu behar zaizkigun zirkuitoak, erabilitzakegu kapa ezberdinak. Hemen adibidez, izan dezakegu beste zerbait, beste kable bat, duela arutza, hau da xen, hemen adibidez beste bat, arutza, baina azpitik duan ez dira gurutzatzen. Garraxeko izan ditzakegu asko gehiago, kapa gehiago. Geruza askoko PCB-ak izan ditzakegu hemen. Bakoitza bere pistekin. Orduen, geruza askoko PCB-a, zirkuito komplexuen dako, zirkuito komplexuak egiteko, komplexuak, pistak gurutzatzeko arrazoa daukatena, pistak gurutzatu beharra erabiltzen direnak. Orduan hemen sortzen da beste arazo teknologiko bat, nola konektatu pistak beraien artean. Konexio horiek egiteko, erabiltzen dira vías de interconexión, erderaz, vías de interconexión, interkonexio bideak. Eta egiten dena da, adibidez, baldin behar dugu konektatzea, hau, azpiko honekin, hemen, egiten dena da, hemen zulo bat, hemen nik onutza, zulo bat hemen, onutzaino. Zulo bat horaxe. Eta zulo guzti hori biltzen da eroalerekin. Hauxe, izan behar dugu kobrea, zulo guztian horaxe, onutzaino. Hemen bai, onutzaino. Horren goitik ikusi behar dugu zulo txori, behiraz, eroalerekin konektatuta, eta horrelaxe konektatu ditzakegu adibidez. Hemengo pistak azpiko honekin. Interkonexio bideak. Interkonexio bideak edo vías de interconexión.
Gaurko praktikan bat egin behar dugu, zeren bi plano erabili behar ditugu zirkuitua egiteko. Eta izan daitezke, pues, hau bezala, plaka guztiak zeharkatzen dituenak, horri ingelesez badaukate izen bat, through hole, osea, dena zeharkatzen badu, honi through hole bat esaten zaio. Dena ez badu zeharkatzen, txikiago baldin bada, pues, ez dakit, burit, demagun, hau honekin konektatzen dugula. Ideia berdinarekin, pues hemen ez zulutxoa egin, bi hauen artean, hor barruan, untzaino, dena, eroalez, hori ez dugu ikusi behar, barruan dagoelako. Honi esango zitzaion, buried, agujero enterrau, edo lurperotutako zuloa, buried, hole, hau ja tontakia bada, hau ez da eskatu behar. Hau bai, ideia hau bai. Osa, oinarrizko ideiak garrantzitsuenak eskema bezala erantzun dezakezuenak, bai. Interkonexio bideak, geruza askoko PCBA ideia ere bai, horlaxiko eskematxo bat marraztu, eta egon daitezke ere bai zuloak konexiorik gabe, hori gaizia esan ez dakit. Hoi blind, izan daitezke blind holes, uste dut. Berain zergatiaz nago ziur zein den, baina horre eskematxoan bat daukazu, beraz. Baina ideia, bideo horiek behar ditu, zeharkatzeko kapa guztiak, bakoitzaren pistak interkonektatzeko. Eta geruza gehiago, pues, konplexuak baldin badira. Bolu? Venga, osagaiak konektatzeko. Venga, PCB-arekin aritu geha, horren ikusi dugu nola egin, ikusi dugu zirkuita konpresio baldin bada jarritzak egula gehiago, horren ikusi dizagun orain nola jarri osagaiak. Nola hartu gure laborategiko operazionala eta jarri, laborategiko LED hori eta jarri. Osagaiak gainean konektatu. Osagaiak nola konektatu? Konektatzen. Osagaiak konektatzen. Kondensadore bat, resistenzia bat, operazional bat. Ez dakit, laborategian operazionala ikusi zenuten. Ez dakit, lauki beltxorri eta 8 hankarekin, ez da, 8 hanka puntarekin. Bale, pues, modu hori, operazionala eskintzeko modu hori esaten zaio paketatzea, empaketado elektroniko. Begiratzen baduzu ezagarri horretan, eskeni daiteke operazional berdin hori beste forma batzukin. Adibidez, laborategikoa ikusten badegu holasiko zerbitzan eta hankak horlaxez da, puntan. Bueno, igual horren bestez, baina hola zan, eta alde batetik ikusten badegu, eta begiratzen baduzu beste bat, beste empaketa bat izan behar duzu horlaxiko aukera. Osa, punta gabe, eta horrelaxe. Hau TL, izango zituen 8 hanka, bakoitzak. Hau, Ariston plakan ez ezin dugu konektatu. Zeren hor puntak behar ditu plake egiteko, hau ez? Eta beste aukera batzuk ere badaude. Erresistentziakin berdina, laborategiko erresistentziak, horrexe plakan sartzeko. Begiratzen badituzu beste paketatze batzuk, beste paketado batzuk, aurkitu dezakezu erresistentziak, horrexe, ez da erresistentzia hemen. Ondiagoak, txikiagoak eta beste aukera batzuk ere bai. LED diodoekin berdina. Bale? Orain, gabiltzan ez marrazten zirkuito bat, konexio guztiekin, eta osagaia jartzeko ere behar dugunez jakitea zeintzuk, zein paketatze behar dugun ere, hori oso garrantzitsua izan behar da, erabaki hori. Osagaia joan behar denen tokian, erabaki behar dugu zein erabili. Orden, marrazterakoan horre, PCB horretan marrazterakoan, zulotxoak edo puntutxoak konektatzeko osagaiari, esaten zaie erabakitzea osagai horren aztarna. Osagai horren footprint
edo huella, erderaz ere jarriko dugu, zeren, edo aztarna, ez? Eta hori ere, estandarizatuta dago. Kondensadore baten konexioa ikusi dezakezu PCB batean bi zulotxo bezala. Zulotxo bat hemen, bi zulotxo hemen, borlaseko marrazki batekin. Edo, ikusi dezakezu laborategi kondensadoreak nola ditu bi hanka, pues bata alde batetik eta beste bat bestetik. Ikusi dezakezu zulotxo bat hemen eta beste bat urrunago. Zeren hau konektatzen da horrelaxe. Hemen kondensadorea hau dela, horrelaxe. Edo baldin bada, horrelaxeko konexioekin, bere aztarna izan daiteke, bolotxo egin daukazu edo, bueno, itxun, hasi gaitezen zulotxoekin, edo erresistentziak, edo ledak. Zan ditzakegu, bi zulotxo erresistentzikin, handiago baldin bada urrunago, edo eta erabiltzen baldin baditugu, horrelaxeko paketatzeak, izan ditzakegu, pues, horrelaxeko konexioak prest, gure PCB-an, bertan plak jartzeko kondensadorea baldin badago horrelaxe. Beste adibide batzuk, ja. Handiagoak izan daitezke, erresistentziak normalean oso txikiak, horrelako xiopoiztokerak. Hemen konexioak horrelaxe, zulotxoak direlako, eta hemen horrelaxe, hauek erabili behar ditugulako. Bale, hau erabakitzea erakoan, nahi baldin badugu, honi hauek izen bat daukate. THT teknologia. Through-hole technology. Honi, THT teknologia esaten zaio. Through-hole, through-hole technology. Eta honi, SM Surface Mounting Device. SMD Surface Mounting Device. SMD edo THT. Erabaki beharko dugu. Orduan gaur ere egiterakoan, hori erabaki beharko dugu. Vale. Bakoitzaren ezaugarriak, teorikoki dituzte. A ber, venga. Hoien ezaugarriak. Hoberena, SMD hori. Erabakitzen badegu gure osagaiak zulotxoekin sartzea, THT, da ez daigulako axola tamaina. Zeren hau tamaina beste baina handiagoa da. Tamaina handia. Ez daigulako axolatzen. Hau negatiboa da, Bertan ere, beste ezaugarri bada, zirkuitoiek automatikoki egiteko ere bai, konplexoagoak dira. Nahi baditugu milaka horrelako zirkuito egin, tik sartzerakoan, automatizatzea ere okerrago. Automatikoki egiteko txarra. Orduan hauek dira honak, tirada txikiak behar baldin baditugu, tirada txikiak, haure negatibo, eta, hemen ikusi ditugu non jarri gure osagaiak. Egin ditugu zulotxoak, sartzeko gure osagaiak, klak sartu behar dugu, baina konektatu beharko ditugu, soldatu beharko ditugu, orain soldadura geratzen zaigu azkeneko urratsa hemen. Osagai baldin baditugu, hemen zuloietan sartzen baldin baditugu, teknologia honekin THT soldatu beharko ditugu azpitik. Orduan, hori soldatzerakoan egiten dena ere bai, bertan, maskara bat erabili, eta berriz, olatu, soldadura olatu bat pasatu, screen printing bezala. Olatu soldadura esaten zaio. Olatu soldadura erabiltzen da. Automatikoki egiterakoan. Ez dagoela gaizki, hemen txizan behar dugu gure board, hemen
zulotxo bat, adibidez, gure erresistentzia konektatzeko, bertan, eta gero maskara batekin, hau tapatu, maskara, eta screen printing egin duen bezala hemen pasatu hemen arutzaldia, solasi pasatu, soldadura material hori, hau betetzeko, eta gero berot bizkat eta soldatuko zen. Bale, hau badirudi hona dela, baina, bueno, beste hobeago izan behar da. SMD, zirkuitak txikiagoak egitea uzten digu, txikiagoak, hau positibo, txikiagoak, hau positibo, automatikoki montatzea hobeto, tirada handiagoak, eta soldatzeko metoda, ez dugula ikusi behar, baina izena, errefluxuzko soldadura erabiltzen dute. Soldadura de, ez dakit. Errefluxuzko soldadura. Badirudi automatika zatu dezakegula, nahiko azkarra dela, eta oso ondo dagoela. Bai, hauxe, soldadura, bai, badaukazu eskematxo bat. Horrelaxe da, begira, badaukagu gure begira, bertan jarri ditugu konektatzeko puntuak, gure operazionala konektatzeko puntuak, hemen zulotxoak ez ditugu behar. Demagun, hor nahi dugula konektatzea gure osagaia. Hartzen dugu osagaia, eta gure PCB gainean, beira zuntzeko bohar dau, jartzen dugu gure osagaia. Demagun, erresistentzia bat dela. Erresistentzia txiki bat. Eta bertan jarri behar dugu, klik, hemen materialakin, puntatan material batekin, pick and place prozesuan, pick and place, matematikoki, pick and place, bideo batzu badituzue, pick and place. Baina, place egin behar dugu place, bai, osagaia, bai, bere muturretan material bat. Berotzerakoan hemen soldatuta geratu bastikula. Zaten da bizi hau egin, osagaia jarri, materatxo horrekin, eta berotzerakoan soldatuta geratzen zaigu. Edo, olatu hau, soldatzeko azpitik, edo, hauxe, badirudi, hobeagoa dela ere bai, bestearekin konparatuta. Eta azkenik, minutu bi. Kontuak izateko. Pista horiek kobrezkoak dira. Eta bertatik tensioak eta intensitateak pasatu behar dira. Orduan ez, nola egin beharko ditugu pista horiek? Jartzen digunean kobre hori nahiko medarra izan behar da. Mikra batzuk izan behar ditu. Mikra bateko lodiera izan behar dute. Orduan, zer gertatu daiteke? Erresistentziarekin, arazoak izan ditzakegu, pisten erresistentzia. Pisten erresistentzia. Oso txikiak egiten baditugu, berotu daitezke, eta erresistentzia handitu daiteke. Zen pista horiek izan behar dute. Hemen, thickness, zer da, altuera bat, ez dakit. Izan behar dute zamalera bat. Eta izan behar dute luzera bat. Length. Eta kobreak berak badauka horre resistibitate bat. Hau txikia egiten badegu. Erresistentzia bat izan dekaztakegu, garrantzitsua kobrearen erresistibitatea. Proporzionala luzera. Eta honen zabalerari inbertsoa. Orden, esan bezala, teknologikoki estandarrak daude honen lodiera, thickness, altuera jartzeko. Dala, hauxe. Thickness hori estandarizatuta dago eta erabiltzen dira unitate imperialak. Ez dakit non diratu zen? Dala. Ontza bat, bakizu zertan ontza bat? Nik ez da.
fit karratu bakoitzeko. Fit bat bakizu zer da nik ez dakit. Osea da, pisu bat azalera batean. Hemen kobrea hartzen bat imadegu kontuan bere densitatea, hau da, gutxi gora bera, 35 mikrometro. Estandarra da, stikness hori izatea 35 mikrometro. Nahiko txikia. Horren, klaro, zabalera hauek eta luzera horiek kontuan izan beharko ditugu, gure zirkuitoaren edo gure pisten erresistentzia zeroa nahi dugula izatea, ez zera egiteko zerret gure zirkuitoan. Orduan, gaur ere praktikan egin behar duguna da. VCC konexioak lodiagoak egin, zabalagoak egin, besteak baino. Eta ikusi nola egin, bale? Pausoa jarritzea da bakarrik gaurkoa. Eta azkenik, beste pisten beste ezaugarri bat jarri behar dut hemen. Pisten zer? Pistak. Pista horiek. Pista horiek baukate luzera bat. Luzera bat, baukate zabalera bat. Adibidez azpian izan behar dugu lurra, kobrea lurra, orduan hemen sortzen da kapazitate bat. Hemen ondoan egon daiteke beste pista bat, orduan beraien artean beste kapazitate bat sortzen da. Igual pista horrek eman beharko duen buelta bat eta geometri bueltatu. Eta hemen pasatzen den beste pista batek igual beste eragin bat izatea hemen. Hau da, egon daitezke eraginak, kapazitiboak, induktiboak, berak ere luzera bat izateagatik, zabalera bat izateagatik, berak ere baditu kapazitate eta induktak parasitoak. Hau da, idealki nahi ditugu resistentzia zero, ez daukatela, eta idealki nahi ditugu propagazio idealak. Induktantzia eta kapazitate parasitibo horiek gabe, baina badaude. Orduen, frekuentzia bajutan, gure betiko seinale motoretan, ez daukate eraginik, baina seinaleak azkarragoak baldin badira, hemen dauden C eta L txiki horiek izan dezakete eragina seinale azkar horietan. Orduen adibidez, PCB batean, denboran, sartzen badegu urlasiko seinale bat. Zenbatekoa, kilohertzio batekoa. Hau baldin bada VI, VO berdin izan behar da. VI, VO. Ez dugu ikusi behar ez berdintasunik. Hemen sartzen baldin bada VI, hemen VO, berdin. Baina, araz daudela eta, hemen sartzen baldin bada VI, hau. Baina, hau frekuentzia oso altua da, 200 hertziotik gora. 200 milioi aldiz segundo bakoitzeko, jode, hau ja ez dakite industrian gutxitan erabili behar dugu gauz hau. Gauza da, zirkuito hau nahiko txikiak dira. Ordene, problema hau ikusteko horrelaxeko zirkuitotan frekuentzia oso handitan egin beharko duke lana. Gauza da, hemen VO neurtzen badegu, horrelaxeko PCB normal batean, horrelaxeko seinale bati, bere forma izan behar da, ez dakit, kondensadore baten karga-deskarga eta okerrago oraindik. Okerrago. VO ez da izan behar VI. VO eta VI konektatuta daude. Baina ez da berdin ateratzen zen pista horiek beraiek zirkuitu bat dira. Pisten impedantzia. Pisten impedantzia. Hau da, beraiek badaukate resistentzia bat, badaukate L eta C parasitio batzuk, orduen impedantzia konplexu bat sortzen da, eragiten duela.